Joanes eta Violetaren bihotza. Joanesek jostailu asko dauka. Kartoizko zaldia, burdinazko trena, gomazko pilota eta plastikozko pitxiak. Kartoi eta paperezko ipuinak ere baditu. Baina Joanesek gehien maite duen jostailua Violeta da. Trapuzko panpina da Violeta. Begi berdeak ditu, aititaren baratzeko pikondoaren pikuen modukoak. Txirikorda horiak, aititaren baratzeko limoi ondoaren limoien modukoak, eta soineko arrosa, aititaren baratzeko gerezi ondoaren gerezien modukoa. Violetak oso ondo daki kantatzen. Pila bat dauka tripa barruan. Violeta kantuan egin dezan, behin sakatu behar zaio tripan. Violeta isildadin, birritxan sakatu behar zaio tripan. Violeta kantatzen duenean, Joanesek xirula jotzen du. Joanesen gurasoak, musika entzunda, lasterka joaten dira haren gelara. Orduan, dantzan egiten dute, eta barre handiak ere bai. Zantzoka amak, kar, algaraka aitak. Uji, ujika Joanesek. Barre handiak egin eta gero, Joanes lotara doa Violeta mantapean sartuta, eta gorputza estutzen du Violetaren gorputz epel eta goxoaren kontra. Gustura, panpinaren bihotz taupadak sumatzen ditu. Taup. Bihotz taupada epel eta goxoak. Baina gaur zerbait gertatu da. Gaur ez da txintik entzuten etxean. Zer gertatu ote da? Ita ondu du amak. Zer jazo ote da? Galdetu du aitak. Eta hankapuntetan joan dira biok Joanesen logelara. Joanes lurrean eserita dago, aho zabalik. Violeta dauka besoetan. Zer duzu, potxolo, amak. Zer duzu, laztana, aitak. Violetak ez dirudiela Violeta, erantzun die Joanesek zurtuta. Ara, Violetari begi bat falta zaio. Txirikorda bat desegin zaio. Soinekoa ere txiki eginda geratu zaio. Mekatxila txingor biribila, dio amak. Mekatxila kaskabar gogorra, dio aitak. Mekatxila babazu zazuria, dio Joanesek. Hori Violetaren piura, istripuren bat izan ote du. Aitaitak bainuontzian sartu du Violeta eta urak hartu du, esan du oiuka Joanesek. Aititak ez du piperrik ikusten, baina ez ditu sekula santan betaurrekoak jantzten. Hautsez betetzen omen zaizkio baratzean. Aitita begiraburrak ez du ba Violeta bainuontzian sartu Joanes zelakoan. Bizkor, amak kola hartu eta begia itxatxi dio Violetari. Prestu, aitak horrazi hartu eta txirikorda berregin dio Violetari. Adi, aiteita tira dabilkio Violetaren soinekoari lehengo luzeran jartzeko. Ezin baina, Joanesek tripan sakatu dio Violetari eta esan dio zotinka. Violetak ez du berriz kantatuko, bihotzak ondatu zaio. Ene, Violetaren bihotza ondatu. Urak blai egin duenez, orain ez dauka indarrik Violeta kantuan jartzeko. Joanesek estultsoa egin du, bakarrik geratu nahi baitu izarrekin hitz egiteko. Hori egiten du triste dagoenean. Pentsa ari da ama behera begira. Pentsa ari da aita gora begira. Pentsa ari da Joanes begiak itxita. Joanesek begiak itxi behar ditu pentsatzeko. Ondo itxi gainera. Osterantzean, pentsamenduek ies egiten diote, igandean aititaren baratzean eskuartetik ies egin zion maringorringoak bezala.
Baina aita ez da pentsatzen ari, nora ote doa korrika. Ara, badator berriro ere. Ez darritu, famili, hemen dakart Bioletarentzako bihotz berria, dio aitetiak poz ez zoratzen. Zerbait dakar eskuetan, kontuz bilduta musu zapi batean. Bihotz berria, dio familiak hau batez. Pira bat da, famili, baina baietz bihotzarena egiteko balio, bota die aitetiak. Handatora mama ere aititaren atzetik harineketan. Nire irratiaren pila da, nire irratia kantatzen baldin badu, Bioletak ere kantatuko du, ezta? Argitu die amamak. Tentuz, tripako zuloan sartu diote pila Bioletari. Maite, Joanesek tripan sakatu dio Bioletari. Eta fin, Bioletak kantatu egin du. Joanesek xirula hartu du eta denek egin dute dantzan. Eta barre handiak ere bai, inoizko barrerik handienak. Denek, amamak izan ezik. Amama, jostorratza eta ari hartuta, beste soineko bat josten ari zaio Bioletari, oraintxe bertan. Soineko zabal-zabala eta luze-luzea, bada ezpada ere.